Egun ondan, oi? Ximun. Abadia adierazpena, aberri eguna 2022, Urruña. Hemen gaude lur honi loturik. Oi, lur, oi, ene lur nerea. Oi, goizeme, parregozo zernea. Lur bati, lotzen baitzaio jendea munduan egoteko. Sorterria utzi behar izanez gero, nora itzuli izateko. Itsasoari begira bizitzea hautatu zuten. Lur honetan herri bat eraikitzen hasi zirenek. Ohartu baitziren euri guztien urak, orikoak eta bizkartzekoak, goimendietakoak eta behe lurretakoak ibaietan zihoazela itsasoaren bila. Agian horregatik, itsasoari matxinbratzen zaio herri honetako jendea. Eta ibaiei jarraitzen die portu berrien bila. Kantauri itsasoak, horroak adabilki, euskari aderitzan itsasontzi. Handi joa, askatasuna sendo eta gazte. Bale euska, esku indartsuak aske. Baina itsasoak izen bat behar du. Eta izen bat behar du portuak, eta ibaiak, eta mendiak, eta herriak ere izen bat behar du. Hemen gaudenok jakin dezagun zein lekutan bizigaren itsasora goazenean jakin dezagun zein portura itzuli. Eta izenak hizkuntza bat behar du izateko, eta guk ere behar dugu erranez izaiteko. Horregatik gira hizkuntza bat atxiketzen duen jendea. Hitzak erranez egiten dugu hizkuntza. Ez aldakizu euskara dela euskaldun egiten gaituena? Lurrontan gaude eta herri hau eraikitzen ari gira, baina ez gira betikoak eta ez gira betirakoak. Gu mundukoak gira, baina mundua ez da gurea. Behin nola, nun baitetik iritsi ziren asaba migratzailean ondorekoak gira. Beste nun baitetik datozen migratzaileak. Bertokotzak hartzen dituen herria. Bizitzeko eta izateko ederra delako kantatu diote poetek herri honi. Oi, ama. Euskal Herri gozua, zutatik hurrun ni triste banua. Herrialde guztietan toki onak badira, baina bihotzak dio zoaz Euskal Herrira. Behin nola, migratzaile izandakoa bertoko nahi dugu. Zeruko naiz lurreko jangoiko guztiak ukatzen ditugun emakumez osatutako sarea gara. AEIOU berri bat ahoskatu nahi duena. Bihar jaioko direnen alde. Atzo herri hau amestu zutenei eta bihar jaioko direnei zor baitiegu jendarte justu eta librea. Zoriontsu izatea merezi duten gorputzez osatutakoa. Mundua, kultura bati atxikita irudikatzen duen jendea gara. Historia bat duena eta izan nahi duena. Jaso duen historia orainetik etorkizunera herri ikuspegitik sortuko duena. 19. mendean, hemen, Urruñan. Antolatu zituzten lore jokoetan, 7 Euskal Herrietako populuari batera bizitzeko egin zioten dei ura eguneratzera katoz. Orduan bezala, kultura balioan ezagin nahi dugu gaurkoan. Abadiako adierazpen honetan, kultura tresna eta orubea baita Euskal Nazioa birsortzeko. Kultura, ezinbesteko baliabidea baita komunitatea bateratzeko eta jendartean, zoriona ereiteko. Kulturak, gure aniztasunean batzen gaituenean, munduak ikusgaitzan eta munduan herri bat izan gaitezen, lortzen du. Hizkuntzak egiten gaitu pertsona, kulturak herri. Kulturarik gabe ez dago herririk. Ez dago kulturarik gabeko herririk. Abadian ikusi bezala, ekimen herrigile ugari abiatu dira gure herrian mende hauetan zehar. Euskal Herriaren balioa batera sortzeko duen gaitasuna da. Mundua, abiada bizian okerrerako aldarazten ari diren gertakariei, denok batera aurre egiteko dei egitera gatoz. Ez dugu denbora geratu nahi. Denborak mundua ez galtzea nahi dugu.
Elkarrekin bizitzeko modu hau eraldatuko duen esteka klikatu nahi duen jendea bildu gara hemen. Mehatxua, jazarpena eta intolerantzia pertsonez osatutako galbaearekin arbuiatuko dituen jendea. Euskal Herria batera, 2008koa berri egun berezian sortu zen, pandemiaren unerik beltzenean, globalizazioaren arriskuei aurre egiteko komunitatea indartu behar dela uste genuelako. Lurraldeak eta haien gainean trikutzen diren komunitateak direlako tresnarik egokienak pertsonei bizitza duina eta eskubide berdintasuna bermatzeko. Bide hortan ekarpen bat egin nahi izan dugu. Aberri egunetan jendarte zibilari lema hartzeko eskatuz. Lehioetan eta plazetan bildu ginen. Euskal Herria bateratua irudikatzen duten ikur ereserki eta ekintzak sustatuz. Batera egiteko gaitasunaren emaitza giragu. Batera aritzean, indarrak bikoizten ditugulako. Abadiaren itzalpean, Urroñako udaletxera gonbidatu zeituztegu zuekin asmo bat partekatzeko. Anbizioaren eta konpromisoaren garaia da. Ikurren udaberria sustatu nahi dugu aurten, nazio gogoaren berpisteak kulturaren udaberriari bide eman diezaion urrengo urteotan. Euskal Herria baterak ez du bere horretan iraun nahi. Zor xedeari lotzen gatzaizkio. Konpromisoa hartzen dugu Euskal jendarteak bere egin dezan, aberri egunaren ospakizuna herrigintzan batera jarduteko gogoa piztuz. Azken finean, gero eta indartsuago izango den komunitatearen eraginez lor dezan Euskal Herriak erabakimen osoa. Goretsi dezagun batera egiteko gai garena. Korapilatu gaitezen elkarri. Askatuko gaituzten loturak adostu arte. Yes.